Juanita Etxegarai, Narbarte, Non jaio zinen. Errentean. Noiz etorri zinen lezoa? Pues, 6 hilabetekin. Osa, lezoa arrazera. Niz lezoarra. Jende asko joan zen hemendik kanpoa? Jende asko joan zen lezotik? Bai, famili dena. Denak. Minon, Pilar zarrena izautaltzen uzuk. Haiek jarri ziren Bilbao neskame. Aberatzan itxien, eta haiek zuten refugioa bertan. Jende zea zen. Eta, bueno, minoko ez, bueno, ondo ginen, zate bila batien ondo ginen. Soltera bazen, beha eta oso makome hona, oso hona. Bilbaon. Eta, bera mendin familia, bai, haiek famili dena joan zian. Eta goeke bai, bizilona ginen hemen, Biztalegren. Beha goian bizizien, soto batien, eta goe bestien, goe bian. Beste bizilona genuen, Mercedes, hemen genuen bizilona. Eta goian, Espinanak, Pilita, haiek hemen gelditu zian. Eta bestia bizi zen, eta goare errentera joan zen. Goekin eizun joan, Barkola banan, neharrez gelditu zen. Paco Espina gaxua. Yo quiero ir con esos. Ez zu nina paperik eta zerre, zer zin aman gaxuai. Beti goatzen azpako gara hiltzen. Bazen, mio gauza esen, kola non bertzen. Ta kola, bai, joten zen Rosita, nimio zarro. Lehezia bieltzen ama, arrai, bieltzen zion. Letxe kondensada, azukria, kafia, dena, gutxi ez pentsa barra. Bai, zer zuzu, jotzen zunean zirena. Ze pasa genuen. Jesús, ya nos podíamos mover aunque estábamos desnudas. Peligro. Gero bat, kaia benien, aiztuak. Nuko kama izaten genien. Ama, zertzan eta gaiztua dieta, xo, guama beti xo. Eta, joaten ginen Begoña. Ama berkinena joaten ginen. Eta onduan, eskoira genuen, el tunel, un tunel, bai. Ramontxo orduan, bezutan, txikia genuen, klaro, arregaxua zurte izango zituen, ba. 3 bato, 4, bai. Eta joaten ginen kanpantorrea, dena betia. Eta nik goatzenaz, haman onduan hola jarri, helduta, bota eken zuten. Gizonak esaten zuten, esaten zuten. Silencio, que están hablando por aquí, silencio, Bilbaon. Pues, urte bato, holakon bat, bai. Bai, boten zuten, hemen gerraldi bai zen, eta goe bizitu ginean alen hasien esaten. Nola, Biztalegre, han jaio zen Ramontxo. 22 urtek iritsi zaigun, hemen. Bilbotik noa? Barkola banan, pues, Galaterra gonean. London, konbento batea, eta monja zian. Oso ondo ginen, oso ondo, bai, oso ondo. Batzuek jo ginen Inglaterra, bestia joan zian, beste toki batea, Montesena eta haien nola joan zian, bueno, Rusia, bai, repartitu ginen. Barkon goatzenak ni, zehaz genuen olako lehiuak, 8 urte ditu mion goatzenaz, olako lehiuak horrebilien, eta ni dena mareatua.
Gorrosita ez. Gorrosita ibiltzen zen, batea eta beste. Eta, esatzen zian, mira de la ventana, sí, mira de la ventana peor. Estoy toda mareada. Eta, bueno, biren erdian, que iban a echar cañonazos. Nik orduan, nibio zarro, claro, esan zuten, le van a echar al barco La Habana. ¿Pero por qué? Porque no lleva la bandera puesta. Eta zeiku jarri zuten, eta akabo, ez zuten bota. Bestela pentsazazu. Jende asko altzinezten. Bai, asko, dela betia. Eta gara aliatzean, pues oso ondo. Bakoa zen bi jarri zikuten uniforme, guapaz. Blusa zurila, gona tablatua, urdina, azul marino. Luego capa, talazo gorrilla, así que guapas, con sombrero. Luego se binaka, hacía se mojakin. Nik orduan eskaparate batiek gelditu nintzen, beida, askolota fila joan, kasu hau, neharrez, eta moja, zorri zen goatzen ez, moja. Hasiko ziren kontatzen eta, zozi faltaki, da, nik ez muitu antzen, ondo nintzen, batorri zen. Pero, ¿qué ha pasado? Han bi urte. Nola itzuli zinezten? Pues reklamatu, gulbizita, reklamatu intzun. Bestela hango ginen, torri ginen, karro batian, sokamen jarrita, atxari puntua. Eta ni bultzaka, zortzi urtekin, ze indarrak izango nituen. Eta geho bat torri ginen, Agustinen, itxe guztia dena ostuta. Dena. Zeinek, ezian urretikoa. Zurimen da dena, ez goama zelako minen. Ojua paretakua ze handi babasun, goama. Eta jozen zura kampara, tan, bueno, bale. Eta, espilu hau txilea. Bueno, esate izut, bada juste de miedo. Eta, zea Rosita komuniko egin, eta guama, Santa Teresita intzilion Rositai komunikoa. Eta jasuazun, kaja batien, netzako. Uare amantzuten. Dena amantzuten. Haitu, gehiago izango izunikoan, Sonia ez genuen izautu. Guama, sasoia errakua zen. Guama, 7.000 buelta emango zigun guri. Asko baliro zuen guama, Asko! Beti itxia norbat ebazun, zer da eta goiko plazatik joaten zen guama. Eta batzian, hortzen da esku olata, zantzikon. Gorrelojua, ez da bilurruti. Bueno, eno seguru, baina, baki noiz pasa. 12 jo berdutenian. Ez azkarra zen, Eta, joan zen, plazan, joseko zulu horik ezagin, nien argotzen. 12 zian, relojua, tan. Hau relojua da. Ez zion eskatu. Izauna zian, eta ez zion eskatu. Baina gehiago ikusi zu gaxua. Pena maten ziola behai, aleia, bueno, kontxakala. Behen tentziokin hartu du behi, eta liaku da, eta bueno, holokauzo biek. Eta geho bakizun ikusi zuen. Urbi eta izautu altzen nuen kale beterin, han jarreia saltzeko. Nea mazepena hartu zuen. Eta orduan esan zuen. Relojua ez dakizuten hon ikusi honik. Nun, urbietan nien. Itxian esukitzetik. Karo, amigo, kuste baizion pasiten zela eta retzelu hartzuko zuen. Eta esan zuen. Bueno, zein tentziokin hartu duten, jangoikoa juzgatuko jo behi eta aliaku joz. Eta hola zen utzi intzun guama. Eta geho,
berriz itxe dena montatu. Poliki, berriz dena montatu. Torre ginen ian honea, soldaduak eta ibili bentzian hemen. Eta gero etorri zinezten ian honea, Bai. eskola joan zinen hemen? Bai, hemen genuen la señorita Teresa, la señorita María, la señorita Jesusa y luego la Dolores, la que vivía donde el veterinario. Eta apaisak, zein izautu zen, apaisak? Don Eusebio, ba, zer genuen berriz. Las hijas de María, amaika biramana, zinta, moria. Moria, zergatik. Ez genuen zerriketa. Adame da jonta korrekaletan ibili. Eta pekatu morzala. Eta la guzina amoros vigilando. Dela vigilatzen. Eta gero harrek bekatu egizan, erotuik entzio gaxu bai. Don Luis onagua zen, apaisa. Goe konbesatuta zeike genuen, bikaiuekin. Ua zeruan baldin badon, nik ebagut esperantza. Guatzen zea trabajadoria zer batxe? Ba, amaika bier bai, balkoitik utze genuen, lehena, en fila, bai egunero, tortzen ziren. Rar. Jaskibela, errentetik. Handitortzen ziren. Eta gero, sartzen ziren, klaro ganden aldatu adoi, lavadoretik. Trabajadore batzuek eskondu zela lezoko jendiakin? Bai, zea, gaiztua, zea genuen hemen. Nola, ba industriaz. Hor genuen auxilio sozial. Eta jefa zen Rosita Otegi. Gero mala, jonbertzuten auxilio sozialean lehen jagarbitzea. Badian harriak entzea. Deitu zentzun eta Rosita. Zergatik, zigortua bezala? Karo, bai. Apuntadaz. Apuntatu izaten zuen. Jende asko izan zuten Eza, bai. Eta, orduan, Luisita, ez zuten jartzen, usten rabidua eta zerre. Orduan, eta Luisita den entendituten behizun. Zaten zuten, dolako askarra zen. Eta, airi kontatzen, hola, han cogido esto, han cogido el otro, han cogido que se... Joatzen da Rosita eta, oitu, Zan mentzioten. Se puede saber qué tenéis tanto a hablar. Se puede saber. También le molesta. Pues estamos rezando. Rosario. Están rezando. Como diciendo, bueno, pero habitación de la que se hacen radioas esaten. Janari joi ematen zioten behai, jateko? Ez. Garbitut etxea. Eta guatzea bomba, jauregele motatako bombaz? Goiko plazakua. Goiko plazakua zer? Eliza bota zuten. Bai, atzeatian. Eta esperantza. Harrapatu. Eta hilin zuten. Esperantza utzu bakarra hiltzela. Bai, Elizan. Eta joari alden bai. Zantzu. Nigo atzenaz, beko pikabeana. Pikabei nazio. Maitereta, bakizu. Agustin, difuntu. Hartatik hiltze mutilua, Beburu eman txion. Azu bai. Agustin horrek, difuntua, heldu zen lanetik. Arregazua, pasaintzen, alkoholerek aurrian, seko eman txioten. Ez da zilok ateata. Hilin zuten. Tanteatu mentzuten, ordua, noiz pasazen Agustin, bizikletakin. Torri ziren bizikleta, hor deskanzilo nuztentzun, eta odolakin, perrilea, eta arre jota, hiltzela aurraka. Eta bekulpa intzuten. Eta keba. Horre launtziatiko jaso intzularo, ez? Muitu intzularo. Zer batze bai. Izaututa? Zer batze. Eta gehostikanen Agustin gizahua, bebure eman, eta helintzen. Eta hola, goe historiak.